Beno, gaur merkatuan aurki daitezkeen materialekin kolore mailaketa zenbait egin ditzazuen proposatuko dizuet. Egunkariak eta aldizkariak erabiliko ditugu eta alden neurrian argitaldari batekoak izan daitezela eskatu nahi dizuet. Horrela, paperetan erabilitako tinta guztiak oinarrizko osagai berdinak dauzkatela ziurtatuko dugu eta mailaketak leuntasun eta argitasun handiagoz aterako zaizkigu. Egunkari eta aldizkari ez gain, guraizeak ere behar izango ditugu kolore zatiak ebakitzeko. Zatitxo horiek, lekedaz, honelako paper zuri lodi baten gainean itxatxiko ditugu, alboan daukagun ereduari jarraikiz. Gaurkoan, grisen mailaketak egingo ditugu. Has gaitezen egunkarietako koloreak ebakiz. Egunkarietako iragarkietan, gris ezberdinez margotutako zati handiak aurki ditzakegu. Lehenengo, gure lanerako interesgarrienak diren orriak aukeratuko ditugu. Orain, aukeratutako orri horietan gure tonu mailaketarako aproposak diren zatiak bilatuko ditugu. Hori eginda, guraizeak eta neurriko laukia lagun zatitxoak ebakiko ditugu. Zatitxoak paper zuriaren gainean jarriko ditugu, argienetik ilunenera ordenatuta. Kuadrotxoak ordenatzerakoan, gertadakiguke egunkarietan txantiloiko tonu guztiak ez aurkitzea. Eta ondorioz, gure mailaketan tarte hutsak utzi behar izatea. Ez kezkatu, zaindu hutsuneak eta segi aurrera. Egunkarietakoek ez dituzte beti tonu guztiak erabiltzen. Jarraian, kuadrotxoak gure bilduma liburutxoan itxatxiko ditugu, bakoitza bere tokian. Orain, lehen egindako lan bera egingo dugu, baina aldizkarietako grisez baliatuz. Lehen bezala, lehenengo lana orriak aukeratzea izango da. Jarraian, guraizeekin gure mailaketarako interesgarriak diren zatiak ebakiko ditugu. Zatitxoak eskura dauzkagula, ilunenetik argienera ordenatuko ditugu. Oraingoan ere, ziur egon utxune batzuk utzi beharko dituzuela. Baina lasai, segi aurrera. Tonuak ordenatzea zaila da, ezta? Orain kuadrotxoak ez dira aldizkarietan ikusten genituenean bezain grisak. Bata bestearen ondoan jarrita, beste kolore batzuen nahasketa daukatela ikusten da. Oso zaila da gris garbiak aurkitzea kolorea erabiltzen duten aldizkarietan. Dena dela, zirkulu kromatikoari jarraikiz egin daiteke.
Kuadrotxoak itsatsi egingo ditugu gure kolore bilduma liburuan. Bukatzeko, egunkariekin eta aldizkariekin egin ditugun bi mailaketak alderatu egingo ditugu. Aldea dago, ezta? Egunkariekin egindakoak garbitzat har daitezkeen grisak dauzka, zuria eta beltza nahastetik sortutakoak alegia. Aldizkariekin osatutakoan ordea, zuria eta beltzaz gain, nahasketak egiteko beste kolore batzuk ere erabili direla ikusten da. Ongi da, lagunak, gaurko saioa hementxe bukatzen da. Orain, zuen esku dago praktikak egitea. Badakizue, arreta jarri eta ekin. Aio! Think about this.